Larunbat goizean Tolosako ferialekuan Euskal Herriko 3. frisoi txapelketa ospatu zen. 50 behi inguru ekarri eta adinaren arabera 8 maila ezberdinetan sailkatu zituzten. Parte hartu zuten behi guztiak ederrak ziren, baina urtengo irabazlea Kaskanteko Planillo baserriko Luzi frisoia izan da. Elikadura orekatua du eta maitasun handiz tratatzen dutela diote, ez baita besteak bezalakoa 700 kiloko behi hau. Luzi behiari beste irabazle batek ere lagundu zion, eta kasu honetan 18 hilabeteko Kansas txekor bizkaitarra izan da. Behirik honen aukeratzeko garaian, itxura, zabalera, muskulatura, bizkarraldea kontuan izaten dituzte. Jende desente gerturatu zen ferialekura eta eguraldi txarrari aurre egiteko beste aukera bat izan da.